Musika tailerra zertan datzan azalduko dizuet bideo honen bitartez. Dakizuenez, musika lengoaia bat da, arte bat da. Eta tailerra batez ere praktikoa izango da. Praktika instrumentala landuko dugu, hau da musika tresna ezberdinak jotzen ikasiko dugu. Ukelelea, melodika, metalofonoak, erritmo ezberdinak landuko ditugu, taldeka, banaka, improvisazioa, kantua ere landuko dugu, eta abesbatza baita ere. Kontzertu eta mikrokontzertu ez arduratuko gara, grabazioak ere egingo ditugu. Eta pixkat teoria ere landu beharko dugu, ezta? Musika lengoaiarekin edo teoria musikalarekin jarraituko dugu, munduko musika tresna ezberdinak ezagutuko ditugu, estilo ezberdinak, trap, jazz, pop, rock, ikus-entzunezkoak, publizitatea, musika eta zinema, informatika musikalan partiturak idaztea ikasiko dugu ere, eta informazio gehiago nahi izan ezkero jarri kontaktuan musikamintegiarekin.